besbatza hau, herrian sortu izana, gure auzoan kantuz goxatuz, hainbat gizon eta dama. Santa Lutziko entxeguetan, ze gogoa, ze afana, eta gu ere kantuan gatoz, zuzenduta zuengana, eskertu asmoz urte luzetan, ondo egindako lana. Garrantzitsua da bezbatza, zuzendarian papela, Juanitok eta Ainoa Gori, rakite gutxik bezala. Orain Marriola dute gidari, aire berriz datorrela. Esan nahi dugu gu entzuteko, begi gogotsu gaudela. Animo eta urte askotan, segizazure horrela. Animo eta urte askotan, segizazure horrela. Eta Iartu Kultura Elkartearen eskerron guztiarekin, xabirentzako oroigarria berso hauekin. Eduki dezazuten kantatzen dezuten leku guztietan. Bueno, guk ere prestatu dugu hiru abesti bat, batzuk zuentzat. Eta altek aurretik, nik ere, bertso giroan gauden, eta, bueno, dakizuten ez, Gabirin dantzari gabe ez dago ezerrez, Gorbuntz dantza taldeekin, hor gorde bat bera, eta are gutxi ere, bertso giroakin, eta Gabiriarren laguntzakin, Guardia Zibilen laguntzaz, prestatu dut bi bertso hauek. Eskerrik asko guztiagatik, eman behar lehen da bizi, gustora gaude gure kantuak, egin badizute grazi. Iartu busti egin zaiguna, digute adierazi. Pozik geragu naizkezka izan, ote genuen merezi. Kantuen bidez gure barruan, dagonak behar du irten, esanta entzun hartu emanak, ez ditezen inoizeten. Gizon ahotsak falta zaizkigu, nabarmena gera ikusten. Arren etorri bildurrik gabe, ez deu koskarik egiten.